Kaixo, bideo honetan zer tresna erabiltzen den indarren balioa neurtzeko azalduko dugu. Horrez gain, zein regetan datzan tresna hori aipatuko dugu. Eta bukatzeko, esperimentu baten emaitzak ikertuko ditugu. Indarren balioa dinamometroen bidez neurtzen da. Dinamometroa malguki kalibratua da eta adierazle batek dauka. Indarrek muturrean eragitean malgukia deformatzen da eta adierazleak indarraren balioa markatzen du. Zenbat eta indarra intensoagoa izan, orduan eta malgukiaren deformazioa handiagoa da. Baina zertan datza dinamometroaren propietate hori? Hau ulertzeko, Hookeren legea ezagutu behar dugu. Demagun, Hook zientzialariak egindako esperimentua egiten dugula. Horretarako, muntaia prestatu behar da. Tentegailu batean, bi giltzaur behar ditugu. Bekoan erregela jarri behar da. Goikoan malgukia jarri behar da. Malgukiak metalezko haria du eta erregelako zenbaki bat adierazten du. Ezer jarrita ez dagoenean, adierazleak markatzen duen zenbakia apuntatuko dugu. Masa desberdinetako pesak jarri behar ditugu malgukiaren muturrean. Malgukia luzatzen da. Pesak jartzean, taula batean, jarritako masaren balioa eta erregelako zenbakia apuntatuko ditugu. Demagun, esperimentua bukatzean, taula hau bete dugula. Hirugarren lerroan, malgukiaren luzamenduak kalkulatuko ditugu. Orain, grafiko batean, malgukiaren luzamenduak ardatz horizontalean eta masen balioak ardatz vertikalean irudikatuko ditugu. Puntu batzuk lortuko ditugu. Ea Hookek bezala zerbait berezi aurkitzen dugu. Hurrengo bideora arte, agur!